jarri zazue adi, etxe honetan eman digute, nahiko janeta edari, kopak lanean hasi aurretik, hasi gaitezen kantari. Nahiko kroketa eta txorixo ekarri dute aurrena, ensalada eta tortilla gero, haundila zan volumena, gero kostillak patatarekin, earraz egoen dena, ea berdina izaten degun, afarian ondorena. Ensalada eta gainontzekoak, zeuden ikeragarriak, sagardoak inberdindu dira, aserako egarriak, zenolakoak diren jakiak, plater gainean jarriak, askotan pistak ematen ditu, sukaldarian neurriak. Etxe honetan kontra aguro, ingo dile goziari, egundanetan baldin badute, gaur bezain beste janari, batzuk zerbitzen aritu dira, beste batzuk sukaldari, ez dakit lana zenek egindun, mil esker egindunari. Euskal Herrian lan egitea, nola beharrezkoa den, antzematen da tripa beteta, zeinen kurioso gauden. Orain 4 urte txerri handi bat, zebilen atari alden, orduan zelaian ikusi nuna, gaur ikusi den platere. Gobernu ona ediko zunda, ohartzerako haunditu, sartu lepuan kutxilua eta eguna nola argitu. Gaurko honetan baina txerririk, hemen ez dugu aurkitu. Ura joan zanta orain sobrak, nagusiak jaten ditu. Kotxetik irten, tabeitu nion, ze begirada sakona, luzetzak ezan da, zegon zelaian, egon ziteken ondona. Arrautzak jarri zarran gainen, txerriaren zoriona. Hiltzuten baina hilbitartean, zeinen bizi modu ona.
hortara bizita, gero ordaina ona zekarren, dena zeugan merezita. Txerri gehiena prejiturigan, edukiko dute tita, baina oraindik txorixoren bat, egongo da zintzilika. Aspalditxoan hil zuten eta jantzan suabe, txerriak gutxi irauten duten, hori ez da nobedade. Txerri gaixoak ta odolkiek, naizta egin zuten alde, gure parean dagoen maian, lugain galazak badaude. Hauek bazuten uxarrerako, takurringarako grina, zaila hautatzen hemen zein degun, txerrikumerik handina. Txerrintzea beti izan da, oso egun atsegina, fallo bakarra biangakoei, ez egitea berdina. Goixoak egiten eroni ere, sarri bilian nago, enbutu puntan estea jarri, ala egiten zan lehenago. Hauek ala egin zituzten, esteak bete eta klaro, baina bada bat bete zutena, besteak baino. Txerri itxura daukaten asko, pasa dira gure herrin, horrek jantzita itxura badu, gehiago jartzen badakorrin. Egun osua pasatu hoi du, berak kurrin eta kurrin, aspalditxotik zeo zergaitik, deitzen diote agirri. Honen menuak izaten dira, kuskus, kurri eta soja. Honen paretik pasako ziren, munduan 11 monja. Berai parkirrin esan dioten naiz ama ez dun pantoja. Euskal Herrian zaita bilazen, hau ezelako alproja. Bere amada pantoja baina, hau aldrebesa ziero, bada ez bada demostratzen du, egunero
anaia torero. Tanto verde. Eman diogu mutikoari epaia, leku berean hainbeste aldiz, nola ezin leiken saia. Hemen badago aldamenetan alproje gehionu saia, eraz pakirriña gurtu eta aldatu dezagun baia. Hemengo maia motxa genduen, hemengoak zen luzero, begiziarka beiratzen batzuk hasi dira honezkero. Horra behituta badago hainbat artista eta ganadero, baina oraindik goizo da eta aurkeztuko izkizut gero. Eraz aurkeztu nahi dizkidazu pixkat geroagotanak, hemen eozinek izaten ditu ganaderoaren famak. Bihar goizean ikuluetan pilatuko diren lanak, ia oean egon behar du bate ganadero dana. Horrelakoak egongo dira, igual zegama aldian, baina aldauta dakagu hemen jundanego aspaldian. Modernidade mordoa dago orko hauen baserrian, behaga baita juten dirata etxen robota gainean. Teknika hori mundu guztira zabaldu izan da edo, gauzakina da letxerietan badagola honezkero. Robotak lanen ikuluan da, nausiak tabernan bero, inteligenzi artifiziala kalen omen da gero. Gipuzkoako ganaderotan batek behartzun onena, aipatu nahi dut jertze berdea jantzirigan dagoena. Zurriotean daugarrantxoa, xarrondo bere izena, BMW-a edukitare, tratoren ibiltzen dena. Jakin ezazu zure aldean esnazen naizela garaiz, neure ardi beita behorrekin beti nabil simaurru saiz.
Kamara eta tolbak beteta dauzkatiak oraino gaiz. Hau Gipuzkoan unena bada, ni naparra izango da. Hartzailanetan ibiltzen naiz ni, ta zu ere nere antzen. Espraia hartu makurtu eta sarri errenak uratzen. Hauek tratore berriarekin kostatikan pasiatzen. Animaliaz nastu ginala, asitanago pentsatzen. Esne behioiek nunbait badute behar hainbeste etekin. Lehen beti negar egiten zuten triste ekin eta ekin. Lehenago gesten esku zebiltzan, ta horren robotarekin. Hauek jonderen paseatuaz, ta gu paiskoari garekin. Bilondere eta fena baditu, iruko berria. Oi gutxi ez da kubotare, bai polita bezain txikila. Bola iteko enzintadora, abonadora gurdila. Leku beharren lagatzei gorrek, gure txeko gozorria. Tratoreak lau kontatu ditu bata bestean atzeko. Bola iteko trasteak dauzka eta belarra biltzeko. Presaga xamarrari eiz motel, zartuta lasai hiltzeko. Igerra minta gehiegi dauzkak, horren ondo bizitzeko. Gure goldoni arrankatzeko, sokai behartzaio eutzi. Embragiare sokakin dauka aspaldi zitzaion hautsi. Honek jondere elegantea, Instagramen erakurtzi. Zergaitik batzuk horren beste eta beste batzuk horren gutxi. Gure etxeko makinarien ere zegu bromea. Tratore eta ikulu dauzkat, hogei bat zaldi danea. Kataluniak idekarri nuen nire tratore esanea. Arek baterik ez daukanean, auzoko asto emean. Giltzaie mata arrankatzez, azer nolako sustua. Behorrak ere ekarri dituk, hori begire gustua. Arrankatze
azkartu zaitek auskua, zuen etxian dena behorra, gurian dena astua. Arrazoiadek desberdinadek, gure baserrin tamainan, gurea beti ezin egona, ezin burutu azaina. Hauek berriz subentziotan jartu dute gaina, baino gubiok batu ezkero, gaur bagaitu goien gaina. Subentzioa nahiko kobratu, hori badek nahiko suerte, horrexegatik zabiltzak batzuk, valiente eta fuerte. Entzun izan dit subentziotik, nik nahiago det aparte, gehienago hori esaten dile, kobratzen hasteian arte. Baserritarrak beti lanean pasatu oidik astean, subentzioen auspoa ere, urria eta desastrea, patrikaren zatzuloa eta buruan zat desgastea, igorregatik pentsatu nian, berso kantuan astea. Bersolaritzan ere aurkitu, daiteke amaika txerri, baina aukera beti ez dago, derrepente det igerri. Beraz galdera egingo diot, disimuloan ikerri, bertso batzutan jakin nahi nikek, ire baserrian berri. Berso batean emango diat baserriko albistean, igondo dagik etxe ingurua, detela nahiko tristea. Kostatzen zaidak zelai guztiei, txukundak arbi eustea. Sailean erdiak frutalak dauzkat, fruta bai da masustea. Beraz frutero lanetan gogor eta gainera eiztari, ardi bilduta gazta egiten, gero behorren zaindari. Alkatere ba omen aizta beti danik bertsolari, lan gehiegi ezote dizkio, jarri buru bakarrari. Agenda betea daukat, ala nahi det nabarmendu, aldamenetik orbota dizkit hiru lauen
bat lausengu. Amak askotan esan izan dit, hitzak garbiak zuzendu. Horren beharrik ezen eukake, estudiatu bazen du. Personak beti joan behar du, bere aman esanera. Normalen beti arrazoiare, edukitzen du gainera. Zugala ere jarraitu zazu, ez deskantxuta ezkera. Berdin betetze baldin baituzu, agenda eta kartera. Zu badakizu, perso dirua, freskoa da lata dena, saio batera etorri eta soldata da ondorena. Ekonomia zirkularra da, ta ez dit ematen pena. Biharamunen gastatzen denik, bezperan kobratzen dena. Iotua naiz hurrengo eunen pekatu batzuk egina. Pentsatzen ian horren aldian, izango itzala fina. Jendiak badik eskertu nahia, baina ordaindu ezina. Nik justu kobratzen diat, mantenitzeko harina. Baina ez dira gauza berdinak, Altzo eta Donostia. Nian neok erdi zartuta, imutil gazte ez dia. Nire lantinen neogiata, igoraindik dek ostia. Nire aldean beti izan degik mantenu garestia. Ohartzerako hartu berrire, konparatzeko tartia. Nere aldean merkea izela esateko aldartia. Baina ni ez nagorren garesti hori denantzat kaltia. Beraz garesti ez baldin banau izango aiz merkia. Arrazoia dek ni merkean hauk, nola aurre eta atzea. Kalestigoa izan ninuan, hau da mundun aldatzea. Ikolorea morenoa degia dirudik brontzea. Merkea ez dek sekula izan, golfean paseatzea. Dena egilea esan dezuta horretza biltza aldrebes. Beste aldeko puntu
Zutaire pixkat, beiratu jozu favorez. Ni desbrozatzen askotan nabil, motxilagin tratorez. Zure nerekin jute bazea, aldauko zea kolore. Ara mutila baserri lanen, nunbai dabil indarrean. Gaur horregatik kolore hori omen dauka muturrean. Honek egindako desbrozelanak, sasian da benarrean. Koneku bat eta gorritu, eseialdi Horrentzat gauza normala dana, besteentzat Jesu Kriston. Olako koneguik ez dagatnik, benetan diotxuk kopon. Berriro ere baietzu iker, olako txuria egon. Leio txikidea eukiko dezu udaletxeko burrego. Udaletxetik kalera ere, ikusi izan detongi. Arrazoi dezu leio txikia, eta itzulpenatori. Aurpegia det erdi arrosa, hankak berriz erdi zuri. Ilunagoa izan liteke, ikusten ez dezu. Zerez txurila izanagatik euskilagin mejoratzen. Beti izan naiz tipoa marta hierrimak aukeratzen. Ari itzala bersoe arroin ere albuan kantatzen. Siniste aldek gauza berdina ari itzala. Beltzak beti izan dublako memoria dotorea. Antzematen da gaur berdintxua, daukagula umorea. Nik sekretu bat esango diat, urte askoan gordea. Izkutu hortan zeukeatela, jamon jorran kolorea. Igual vegano bihurtuko, zulo ikusten duna. Arrazoidek neretzako aiz punta-puntako laguna. Nik behin esanin biok batera, noizbait kantauko genduna. Eta desente itxaron arren, iritsi zaigu eguna. Egun batean esan zidan da, ezin du nahaztu
bion artean sortuko zala, musika eta rock and rolla. Biok berotu behar gendula, entzulearen odola, aurretik gola prestatu gabe, ezin de kantatu hola. Aurretik bate ibili gabe, zaila baitek iristia. Egun hartan endoian itzan, Julioan bestia. Neretzat erdi amets izan dek, ire ondona bestia. Eta inoiz ez esnatzekotan, alberrik dek amestia. Hainbeste urte pasata gero kantuan buelta eta buelta, lagun berriak beti ematen du barrualdean arreta. Antzematen dek mingainen puntan, badekela metraieta, esnatzen ere asinteke, egiazkoa deketa. Ni DBH-en garai baten naiz xarrondogin ibilia, eta klasean deskubritu nun bersoak duen grazia. Ordun 13 urte, gaur 28 hilea. Beraz bertxotan zaramagio bizimodua erdila. Amabirekin hasi nizeni, lagun artean mokoka. 16 segi genuen, kalimotxotan itota. 54 egin dituta, ala ere berso sorta. Bizitza motza gelditutare, batere zaitik borta. Oraindik metxa luzia daukak, melankoliko ez jarri, berriro ere nik kantatzea, nahiko niake elkarri. Nik dozena bat urte esan dit, enogipiniko larri. Bertxolaria zenbat urteetan, izaten dek hasi berri. Igora indio pasatuko dek urte pila bat izela, ta pesa ezak ibilbidea oso luzea dekela. Bersolarien kontu hau dugu, betirako pasarela. Nik oraindio ez dit esaten, bersolaria naizela. Esan dekenan ere barruan, betiko diat jasua. Beti gertuan eukitzaizki hau, zepoa eta lazua. Ba ote gera, ez ote gera, asko
beneko laguna, hemen badago neska gazte bat, oso guapa ta leguna. Lan pixkatxo bat bersolariei, hemen ipini nahi duna. Gai jartzaileak neurtu dezala, guk neurtu ezin deguna. Lehenengo proposamena jolaza da. Adin kontuek aipatu oso ez, eta horratzen dauen batek gaur urtik egin duz. Kontua, zer maten jauzen, papelontan duko jarretia. Hala! Aitorri kantatzeko badegu aukera, gaur urteak beteta zu egongo zera. Asmatuko dizuta esakto gainera, 40 gora eta 60 behera. Lehenflekioak itzan barrataren mago, orain hileak dauzka pixka bat berago. Zenbat urte inditun naiz ez dedan klaro, seguru inditula nahi baino gehiago. Seguru inditula nahi baino gehiago. Esplikatu nahi dizut animoak ion, beltza kantatu dunan hemen lehen txion. Mundutik joaten ditu gaien esozio, betetzen dituztenak nahi baino gutxio. Betetzen dituztenak nahi baino gutxio. Nien naiz murgilduko kasualidadeta, kostila atea du earki erreta. Nik 58 esateko beta, gaur horren beste lagun bildu bera eta. Gaur horren beste lagun bildu bera eta. Abustua egin du gure beltzak fuerte, baina alare ez du gure nahia bete. Nik apusturen matemen egin nahi nuke, 58 zeuzkan oain dala 4 urte. 58 zeuzkan oain dala 4 urte.
oso ondo sumau, baserritarrak beti badu mila arau, hortzak ikusizkio, eta pentsatu dut, hau, aurten bete ditula berroita.